Iraunkortasuna lortzeko bidean, duela urte batzuetatik ona 3 kontzeptu zabaldu nahi dira herritarren artean: murriztea, berrerabiltzea eta birziklatzea. Administrazio publikoek barnera begira ere ezar ditzakete kontzeptu horiek, eta hain zuzen ere hori da erosketa publiko berdearen helburua. Obrak, ondasunak eta zerbitzuak erosterakoan eta kontratatzerakoan ingurumen, gizarte eta etika arloetako irizpideak aintzat hartzea. Arlo ugaritan ezar daiteke erosketa publiko berdea. Produktuak, lorezaintza zerbitzuak, ibilgailuen erosketa, paperaren erosketa, paperezko produktuak, ekipo informatikoak, bulegoko altzariak, ekitaldien antolaketa. Papelarekin adibidez, eitzen dana da resmasko papel zurixa birziklatuan erosi dana, 100%, eta paper ofiziala bebai erosten da dana 100% birziklatuan. Koadernuak erosten die birziklatutako papelian, sobriak, eta gero oso importantia bebai konsumo aldetik gehien bat inprentako lan guztiak. Triptikuak, liburuskak, aldan neurrixan kartelak, olako gauzak danak birziklatuan eitzen die. Hartu diren beste neurri batzu, izan die garbiketak, garbiketa zerbitzuak, bai edifizioena edo udal lokalena eta baitxa kaleko garbiketena bebai. Guzti honen helburua da ingurumenan alde apostua egitzi, ez? Alde batetik erosketa berdia eitzen den momentuan zure konsumoak puskat berdean edo behintzate irizpide batzukin eitzen die eta ingurumenian inpaktuak jeitzitzen die. Kontuan eukibia da erosketa publikoak azkenian administrazioak Produkto Interior Bruto delako horretan 15% suposatzen dabela. Eta orduan, poliki-poliki danok balin bagoia erosketa ero konsumo horrek irizpide honekin eitzen, produktu gordineko 15% asko da. Orduan, apostua da ingurumenan alde. Informatika ekipuei eta dagokienez be, hainbat gauza indie, dagoeneko ez da erosten impresorarik alde batetik bakarrik imprimatzen da benik, beti be dupleza ero alde bizetatik imprimatzen dira gauza horrek derrigorrezkoa die, kontuan hartzen da olako ekipuak eta erosten dienian, bai ordenagailuak edo bai imprentarako fotokopiagailuak edo impresorak, toner aldetik ze kontsumo dauken, energia aldetik ze kontsumo dauken, da betik eitzen da konparatiba bat. Eta pligoak irtetzen dienean, beti baloratzen da energia eta tonerran konsumoa. Uste dute importantia dela bertako teknikarixak eta jendia be horren alde egotia eta guk alde hortatik suertia daukogu eta oso jarrera ona egon da udaletxeko langileen aldetik. Oin beste udaletxe bat dutzutan, poliki-poliki. Nik uste dut dana gehixena bezala hasigaz danok papelakin, eta poliki-poliki jungo gaz garbiketa dala, edo kaleko garbiketak, edifizioak, proiektuak, eta poliki-poliki gauzak handitzen.